Gaur, txillardegiren leturaren egunkari eskutu eta zitzea ingo dugu. Txillardegi 1929ko iraiaren 27an jaio zen, Donostin, eta 2012ko urtarrilaren 14an hil zen. Donostin, hizkuntzalari, idazle eta politikari izan zen. Euskarako hainbat aldizkarietan kolaboratu du, adibidez, Eusko Gogoan. Hainbat novela idatzi ditu, adibidez, Elsa Behelen, baina ezagunena leturiaren egunkari eskutua da. Liburuaren argitaletxea Euskaltzaindia da. 146 horri ditu eta 4 zatitan banatuta dago. Udalena, uda, udazkena eta negua. Bilduma eta azalaren diseinua 1925 egin zuen. Eta 1957 urtean argitaratu zen. Eleberri moderno bat da Txillardegiren novela. Mundua idealizatuta ez dagoelako eta egunero arazoak agertzen direlako. Kasu honetan bi pertsonen arteko maitasunen zailtasunak dira. Hirian gertatzen direlako. Eta orden kronologikoa ez duelako mantentzen. Novelaren gai nagusia leturia deitutako mutil baten eguneroko bat da. Egunerokoan neska bat eta sentitzen duen sentimenduak adierazten ditu. Leturiak bere sentimenduei buelta emango dizkie, eta nola gutxinaka interesa galduko du neskarengan. Momentu batean nolabait ies egingo du eta miren bakarrik utziko du. Aurrera, bere dei bat jasuko du. Gura lausatitan nagusin banatzen ditu. Udalena, uda, udazkena eta negua. Udalenan leturia miren ezagutzen du. Enborarekin ezagutzen dira, eta bikoteak bihurtzen dira. Miren lagun batekin ikusten du leturiak, eta miren jotzen du. Adara jartzen zegoelako pentsatzen duelako. Uda, liburuaren atal laburrena da, leturiak egunkaria idazten egiten du. Gogoeta bat egiten digu liburuaren idazleak. Leturia eten egiten du egunkaria zoriontsua dagoelako. Egunkaria ekiten diotenak atxekabeak eta etxeak baitira. Egunkariak eta poesiak idazteak tristura arintzen duela esaten du. Tristura pertsonan bizitza osoan zehat sentimendu orokorra dela adierazten du. Jon lagunarekin topo egiten du eta bere emakumetaz hitz egiten du. Nola denbora baterako bakarrik diren. Azkenean leturia miren itotzen duela amaitzen du eta Parisera joaten da bizitzera. Eguan leturiak erlijioan sartzen da, zeren emakumeetan ez du alaitasuna aurkitzen. Miren karta bat bidaltzen dio. Eta maitatzen duela esaten du, eta gaixotasun badokala ere esaten dio. Leturia bueltatzen da eta miren hiltzen da azkenean. Ez dakigu noiz gertatu den hau, baina dakiguna altxurain gertatu zela da. Bi pertsonei nagusia daude, leturia eta miren, baina beste batzuk agertzen dira, adibidez Jon, leturiaren laguna. Beraz, augustia esan dezakegu Txillardegiren leturiaren egunkari eskutua eleberri modernoaren adierazpen bikaina da. Historian ezear dauden gaur egungo arazoengatik. DBH-ko ikaslei liburu gomendatzen diogu. Historia oso interesgarria delako eta bizitzako hainbat galderek zintzentzialak agertzen direlako.